eskubideetan eusten dio modu miresgarrian eta legitimoan, eta elkartasun internazionalista eta berziki BDS eta mugimendua Israelgo estatu ilegitimo eta terrorista zutik mantendu duten zutabeak desegiten ari da. Norvegiako pentsio funtz handienak bere dirua kendu dio Caterpillari, Palestinaren etxeak zurtzitzeko erabiltzen diren buldozerrak egiten dituen enpresari. Barclays bankuak uko egin dio Israelgo bonuak erosteari. AXA aseguruak bezalako enpresa garrantzitsuek beren dirua erretiratu duten Israelgo banku guztietatik eta Israelgo Elbit System segurtasun enpresatik. Teknologia industria izten ari da, atzerriko kapitala faltagatik, eta gero eta gehiago. Zutabeak erortzen ari dira, Israelgo estatua kolokan dago, eta guk hemen jarraituko dugu, etengabe lanean. Israelgo estatua arrazista eta supremazistaren oinarriak hautsi arte. Gora Palestinako herriaren borroka! Gora! Gora Palestina! Gora! Gora!